Api. Kaixo, ni nebu naiz, eta gaur erakutxiko dizuet nola jolastu lolea. Hortako, inberden lehenengo gauza da, lola instalatu. Así que, guazen YouTubea. Bueno, ez dakago ezer, inolase. Nik esplikatu gizuet dena ondo. Bueno, orduan, guazen idaztea League of Legends Googleen. Sartzen gara lehenengo ateko zaigun orrialdean, ofizialean. Orduan, guazen euskeraz jartzea. Ez do, lasai, ez da zarrartatzen, jugarra ora. Emaila sartu, eta komenzar. Hemen, zuen datu guztiak sartu, hemen, aukeratu behar dezute zuen izen politena, zuen gakoa eta konfirmatu. Bakagu, oain, deskargatzea. Windows edo Mac-antzat dakazute. Suposatzen dut denak Windows dakazutela. Bueno, eta bain hona iritsita, mate jozute. Behin hemen zaudetela, itxu ninten dugu. Bueno, hau launcherra da. Oain, hemen goian ikusten zuten bezala, jokoa instalatzen nahi da. Gelo itxoin behar dugu. Une etorri bertzute eta sartu lehen jarri zuten izen politoi eta zuen gakoa. Txoin, deskargatu arte. Listia. Lehen aukeratu ez zuten izena, hemen goian ikuste zuten hau da, jokuan sartzeko berde zutena. Baina joku barruan ikusikoen izena, hau da. Eta ja? Ze epikoa, Jokuan ez daula. Bale, tutoriala itea beharrezkoa da. Orduan, guazen azkarra itea. Eskubiko klikakin mugitu iten zazte. Eta eskubiko klika norbaiten gainean jartzen bali mazute, atakatu iten dezute. Q, V bikoitza, E eta R-an ditugu hemen azpian ikustitu zuten habilidade hauek. Pertsonajean arabera aldatu iten dira. Así que zuen beharra da, poliki, segun eta ze pertsonaje aukeratzen zuten, bat edo bestia, erabiltzea eta pixkat behitzea zeiten duen bakoitzak. Zuek lasai, zuek bota dena. Poliki ikasten dira.
Kosizute, zaherrez. Tutorial hau ikasteko da, baina ez preokupatu, zuek ezin kasuik tutoriala, zuek jarraitu aurrea, eta hain botako gu partida bat lasai, eta esplikatuko izuet dena, oso ondo. Ikuste zuten bezala launcherra kriston lioa da, baino lasai. Zein dira bi gauza garrantzitsuenak? Bat, kolekzion. Hemen, inoa joan horretikan dituzute dauden kanpeoi guztiak. Eta, fijatu berzazte, hemengo ikonito urdin horretan zedia erabili alko dituzuten kanpeoiak erosi gabe. Astero aldatzen doaz, eta daude, X kanpeoiko puru jolastu aldituzutenak. Eta bigarrena, jugar. Ikusi ondoren kanpeoiak zein den gehien gustatzen zaizuena, zein den jolastu alde zutena? Jugar eman, eta hasiten gea. Aurreko tutorialei ezin kasoek, hemen dator benetako tutoriala nebukaitxoken. Orduan, hemen ikuste zuten pertsonai hau da dendaria. Klik ematen bali maio zute, atako dia objektuak. Pertsonaian arabera, rekomendado esen aurkituko dituzute objektu batzuk edo bestiak. Lolek ja asignatutakoak, orduan, eon lasai. Etorri honea, eta klik iten, eskubiko klikakin erosiko dituzute objektuak. Hemen behian atakotza dizkizute erositako objektuak, eta hemen eukiko zute dakazuten dirua berandugo etorri eta dendan gauza gehiago erosteko. Hemen eskubita dakazute jokuko mapa. Zonalde urdin hau da gure zonaldea, defendatu berdeguna, eta gorria da eraso berdegun zonaldea. Partidan irabazlea izango da beste basea suntxitzen duen lehenengo taldea. Jokua sartzen zehazten bakoitzean, pertsonai ezberdin aukeratu bali mazute, etorri behar dezute honea bera, eta irakurri banaka zer den habilidade bakoitzak egiten duna. Hemen agertzen dien gezi hauek dia habilidade bakoitza nibelak igotzeko. Hasieran bakarra igo dezakegu, osike aukeratu gehien gustatzen zaizuena. Nibel bakoitzeko puntu bat igo dezakegu. Nik oain txibertan igo daitena hau da. Bino geho, bestiak erabili halko ditugu. Nivel 6 igotzen geanean, dela nivel espezialena, igo dezakegu R-a. Dela, pertsonai bakoitzan, habilidade potenteena. Hemen ikuste zuten habilidade hau, igo ezin dena, da pertsonai bakoitzak dakan berezkoa. Behin dena ondo irakurrita dakazutela, hartu berdezute eta pertsonaian eginkizunan arabera lerro batea jun. Gu erdira jungo gea. Espazia zapaltzen bali megu, mapa finkatu egongo da gure pertsonaian gainean. Eta bestela, solte egongo da. Gu klik ematen egongo gea, eta pantalla solte egongo da. Mapa alde batea eta bestea mugitzeko, ertzeta jun berdegu, eta xaguakin pixkat jo. Eta ikusi zuten bezala, oain, beste nivel bat igo egu, eta hemen dakazuta aukera, beste habilidade bat igotzeko. Bat izute klik, pup, eta bigarren habilidadea ja, erabili dezakegu. Mapatik ibiltzeko baita, indezakezutena da, minimapara etorri, eta xaguakin arrastratu edo puntu finko batean jo, edo nahi dezutena. Galdua zaudetela, espazio, eta jazta. Hemen ikuste dituzuten txikitxo hauek dia minioiak. Oso garrantzitsua da azkeneko tokea ematea behaieki laborretik guk urrea lortu alizateko. Oela jotzen maiet ez dakat ezer, bino azkenekoa jotzen maiet, bum, urria dakat. Hemen dakagun hau da dorre bat. Ikuste zuten bezala, mapan zehar dorre ezberdinak ditugu. Dorreak suntxitu inberdia, ez da beharrezkoa denak suntxitzea. Garrantzitsuena da, lehen esan dugun bezala, hemengo hau suntxitzea. Orduan, jumerdego gutxinaka, horrea iritsi arte, gauzak suntxitzen eta horretikan eramaten. Dorreak baita dirua ematen dute taldeai. Orduan, gehozta dorre gehiago suntxitu, gehozta diru gehiago daka taldiak, eta gehozta gauza gehiago alditu zerosi.
Dorrien inguruan agertzen den area hau da dorreak dakan alkantzea zuri jotzeko. Dorreak hemen dakan biribilonen barruan baldin bagaude, esan nahi du dorreak guri fijatzen bali maigu mina aldigulain. Ateatzen bali mazazte, asalbo gaude. Ez baldin badao aliaturik barruan, minioiak edo beste kanpeoi bat, sartzen bali magea, guri fijatu eta miningo dugu. Bestalde, etxai bat baldin bador barruan eta guk miniten bali maiogu etxaiai, naizta aliatu gehiago barruan, guri fijatu eta miningo dugu baita. Ikusten badezute, diru gehiagi dakazutela eta zeo zerosi nahi bazutela edo bida gutxiegi dakazutela, tortzen zazte, zona, asalbudun zona batea, bezapaldu eta basera goaz. Orduan, ku nahi egula bota, ku zapaltzegu mantentzen eta tako zaigu kuak ze bidetan, ze nora bidetan ingodun mina. Askatzen bali megu, pum, bialiten du. Kasu honetan, Luxen kua da, ikusi ez duten argi bidetxoi enkartzelatu ditula etxaiak. W kasu honetan da babes area bat. Orduan, botatzen bali megu, berriz. Mantentzen bali megu, area atako zegu. Sakatzea eta zuzten degula, bota egiten du. Eta hori da eskudo bat. W kasu honetan da, biribil handi honetan, bota dezakegun beste area txiki bat, askatuz bitu zagertatzen den. Botatzen du hoi, eta itxita mina nebeli maigu berriz sakatzen dugu. R-a lehen esan bezala da habilidade espeziala. Orduan, zapaltzen bali maigu ikuste zute, bueno, pixkat kasi mapatik adateatzen zaigu. Bino, sakatzeaz ustean, kriston mina egiten du. Lehen esan dugun bezala, kanpeoian arabera, habilidadeak aldatu egiten dira. Orduan oso garrantzitsua da, partidan sartu aurretik kanpeoia pixkat aztertzea eta aukeratzea gustuko dakagun bat. Oain diru gehiago lortu egula, gatoz berriz animalitxo honen gana eta zeo zero esten dugu. Lehen esan dugu, kriston lioa da ze ehundaka objektu daude, lasai. Etortzen zazte bigarren filara eta objektu hauek erosteitu zute. Ez zaigura iristen, dirua sobrandakagula, geho bueltatuko gea. Objektu bakoitzak ezaugarri ezberdinak ditu. Gehiengoa objektu pasiboak dira. Simplemente erosi eta bere funtzioa betetzen dute. Bino, badaude beste objektu batzuk klikin berde zutena erabili ahal izateko. Adibidez, hemen dakagun lau hau da bizioa ematen duen objektu bat. Klik iten bali magu, xagua, toki batean baldin bakagu, eta klik iten bali magu, oain, hemendikan kanpora jun, eta minimapan ikuste zuten bezala, toki honetan oaindik ikusi ezakegu zer den gertatzen ari dena. Oain arte azaldu ditugun gauzak izan dira pixkat basikoak, bino da, jolasteko eta partida batzuk botatzeko berritu zuten lekzio, basikoenak. Horrekin ja, aurrea. Hemen behian ikuste zuten bezala, dago beste ekipoko etxai bat. Orduan, nik uste, eman dizueten nozioekin, kapazak izango zaztela, beha hiltzeko. Asik guazen saiatzea. Oso garrantzitsua da ikustea, etxaian nibela zein den, eta bere objektuak zeintzuk dien, jakiteko zerta egan enfrentatzen. Eskuditua botatzegu. Maten jogu, eman. Ikusi zuten? Bideo hau izan da zuen lehenengo tutoriala. Honekin soberan izango diozue hasiera batean entrenatzen hasteko eta gutxinaka ikasten joateko. Hurrengo bideoetan gutxinaka sakontzen joango gea zelolak kriston gauza pila ditu ikasteko, hasi que hartu bideo hau, matxakatu, ikasi eta hurrengo bideoan ikusiko gea. Ni oaintxe bertan txetatu eta bestien basea suntxitzen noa. Whoa,